nire lehen oroitzapena, ni goatzen naizena zen, da, hain justu gure etxe atzian zeon. Sorreratikan sindikatu hor, kale nagusin eta Beko plazan, udaletxeko plazan, oain Sagardia plazadan horren kanto jortan. Eta ni goatzen naiz, izugarrizko mugimentua zeolan. Eta oso gauza gutxi saltzezan. Gaur egun hemen milaka erreferentzi eta produktu daude bezala, han gauza gutxi zeuden. Baina baserritarrak oinarri-oinarriin bihartzituzten produktuak. Lastu azala, pentsuak, ardua, granelian. Claro, gaur egun iruditzen egu gauza oiko oso eskuratu ditzakegula, baina garaia hartan oso komplikatua zen. Lastuan aparrotik edo arabatik ekarri behartzun baserritar batek, kamioia... Orduan, nik oidakat burun. Pentsua alia ehotzeko makina bat zeukaten, errota bat, eta haren hautsa zen nagusi inguru hartan. Bada beste bizimodu bat, ez da? Hain justu bizimodu bakarra bestia ez da bizitzia. Beste supermerkatutan iraupena eta negozioa bestik ez da, eta bizitza kalidade txarra, eta... Orduan, nik uste lehen sektoretikan eta ingurumenan ikuspegitikan, eta pentsatuz gure jendarte osoaren bizitza kalidadean, olako tokik geota gehiago ikusiko ditugu. Unun uztartzen dian, baserritarrak eta ekoizliak behar dituzten premiak, baina ez bakarrik ekoizteko, ez txur bat behar dut, edo ongarri bat behar dut, edo landaria behar dut, baizik eta bere premia da baita ere saltzea, egoki saltzea, eta bere produktua balioan jartzen duen erosle batengana iristeko errestasuna izatea, ez? Bezero konzeptu hori aztu, eta lagun konsumitzaile hori edo zuk ematen dezuna hartzen duen horren lotura horik aldan eta motzenak izango dian tokik, ezta? Eta, hori da hemen, azkeneko urtetan, esperimentatzen nahi da. Azteko olako toki gutxi dago. Bestetikan garai batian, olako kooperatibak herri erozian, oin dela 115-120 urte sortu zianian herri guztietan zeuden. Gaur egun Gipuzkoan 6-8 bat bestik ez dira izango. Eta ikusten da, premia bada, jendeak lurrera bueltatu nahi du, jendeak etxian lorontzi txiki batien bestik ezpada nahi du perrejila jarri, letxu bat jarri, lurrera hurbilketa hori badago, ez da, baratzetara geho eta joera gehiago dago, geho eta kontzientzia handigua daukagu kalidadezko produktua jan behar ditugula, eta bar. Orduan, olako tokik indarra hartzen nahi dira. Ondo zerbitzu ona ematen bali maezu, sona ere hartzen dezu, eta nabarmenena da, oain dela 15-20 urte, kooperatiba honek 2 langile zitun, eta momentu honetan 7 langilekin nahi gehan lanian. Hor baita ere jendeak ikusten du, ematen dezuna, zerbitzutan jasotzen dezu, herrian lanpostuak sortzen dira, orduan da proiektu, ez da diruari lotutako proiektu motx bat, ez da? Hurbil edo eroski edo izan daitekeen bezala, ez bakarrik diruari behiratzen diote, ez da? Urte bukaerako mozkina idi, ez? Guk, herriari ematen diogu bueltan baita ere, ez?
nik egia esan da, nire jakintza dator, nik ikasi etenetikan, ez? Atia basozalia egur zerran lana egiten zuna, orduan egurran kultura guzti joi izugarria dana, amonak barazkik ekoizte zituen batez ere, eta azoka jute esan saltzea, eta izebak baratza egiten zuten baitare, lorezale amorratuk zian. Orduan, nik hoiengandik ikasi dut, eta gero ingurunean. Gero nik jun naiz agronomia ikastera, gauza horien teknikak agian sakontxiago ezagutzeko. Garaia hartan Pello Zubiria herrikidia etorri zitzaidan, esanez, irratin egiten gendunan tankerako zerbait, landanei buruz zerbait idazten hasi, eta orduako ja Eluiarren tarteka idazten nuen. Batez ere, sasoian sasoiko lanak, ilargilan eragina, etxe barruko landariak, baina tarteka idazten nuen. Eta argiakoak ja proposatu zidaten, hor beste urrats bat ematia, ez da. Orduan, karo, ni pixkanaka argian hartu deten bide txurra da landariak lotzia gure kulturakin. Edo kulturakin orokorrian. Azken finean, kulturaren oinarria landariak dira, kultibare horti dator, ez da? Eta baino gure kulturan arrasto izugarri gutxi dituzte landariak eta alderantziz, guk landaretan eta paisajian. Ez orduan bideoi hartu dut, ez da. Hau da, ez dut hartu irratiko kontzeptu hori jendeari gauzak argitzeko. Nik pentsatzen dut argian idazten detena da gehiago, ez dakit, liluratzeko jendia, ez da? Edo jendiangan pizteko olako gauza berezi bat, ez? Haure bai, ez? Izen hau hortik dator pilo landare honi, Edo, ez dakit nola esan, adibidez bain dela oso gutxi idatzi dut gaztainan kulturai buruz, eta goiti beraino dia hitzak gaztainai buruz, ez da? Osea, gaztainak kanpotikan izaten duen morkotxo hori, esateko, igual dazkau, 30 hitz euskeraz. Hoi, ni dakitena. Edo gaztain variedadiak, hor galdu da izugarri, ez da. Igual aipatzen ditut, 80 gaztain klase, garai batean bereizte zianak, ezagunak zianak. Orduan nik etengabe idazten detenean, edo irratin hitz egiten detenean, edo beti saiatzen naiz pertsonen loturak jartzen. Iruditzen zait, gure jakintza guztia humanizatu egin behar dugula. Eske badirudi gauza batzuk diala, jangoikoak dian persona batzun eskutan daude. Ez, da, beko bordako Estefanik daki hau. Eta nahi erakutsi dit, nik ez nekin eta erakutsi indit, ez da? Orduan da, personakin lotura, persona horiek beti lurraren gune jakin batekin daukate lotura, hortik hizkuntza, formak, dialektuak. Orduan, hor dago, bukaeraik ez dakan mundua. Eta orduan, zuk esan dezuna, astero, atzo hain justu entrenatu dut astiontako, eta da 1159 artikulua. Ni leheno ez nintzen liburu zalia bate. Aurretikan ere 1985an Eluiarrekin argitaratu gendun garaia ordun Eluiar aldizkarin barrun fitxa bezala ateatze zian Etxebarruko landarian bilduma bat liburuxka bezala, Etxebarruko landariak, hau orain dela 25 urteko liburua da.
Gero hemen sagardo egunakin lotuta, 87 Inigo García Dulatikin batea atera gendun, elkarrekin atera gendun Euskal Herriko sagardua. Oinarrizko liburuxka bat, sagarduai buruz ezerreztakin batek zerbait heldulekuk bilatzeko. Baina iritsi izan momentu bat, baratzakin olako tximista bat euki genduna. Gero eta baratza gehiago ikustezian ingurun, bazegoen olako buelta bat baratza zantzara. Baratzaren konzeptua nire ustez galtzen nahi ginen. Jendia dauka baratzaren konzeptua erabat latinizatua eta gu kultura atlantikoa dira. Hau da, latinoentzako baratza huerta, edo katalanez, edo italianoz, edo griegoz, bereizten dituzte baratza eta lorategia, ezta? Euskeraz ez, lorategia hitz oso modernua da. Inoiz ez da existitu lorategia, ezta? Beti baratza izan da. Eta inglesentzako ere bai, eta frantsesentzako ere bai, beraiek hitz bera erabiltzen dute baratza edo lorategia esateko, ezta? Orduan, nolako konzeptu gure kulturai eta gure gizakerai lotutakoak ez galtzeko, berreskuratzeko eta baratzak bizitzen nahi da olatu hontan gure puska jartzeko horratik antxe inun. Jendeak hiztegiako hitzak proposatzen ditu, eta galdera bidaltzen ditu, eta liburutegiako dokumentazioa bidaltzen du han erantzi eta jarri dezagun, galderak bidaltzen ditu, bueno. Eta gero, astelenero boletin bat zabaltzen dugu. Eta ja ez dakiz eman milaka lagun daude hor apuntatuta, eta astelenero jasotzen dute hori, ezta? Urtinea izan du da niretzako eskola bat. Goatzen naiz Izebakin eta gurasuekin eta txikitan nola etortze ginen honea San Esteban aldea edo Andatzabidean eta gero hemen gelditze ginen, loriak ikustea eta erostea etortze ginen. Eta nola zan, baserri bat, non bertako seme-alabak lan egiten zuten, hori landare berezi batzukin, ez da, eta orduan nahi beti atentzioa ematezian, ez. Garai hartan, Luiarren idazten nun tarteka, eta orduan idatzen nun serie bat hilebetekarila zan, eta orduan hilebetero zen lan egin behartzian, baratzan, loriakin, hilebetean izenak, bueno. Eta gero proposatu zidaten, aldizkarian erdiko horrin, lau fitxa ateratzia, hilero etxe barruko landariakin. Garai hartan, gai hauetaz, euskeraz, etzeon ezerre, eta pixkanaka hasi ginen, bai hizkuntza sortzen, dana. Eta gero, egin zan, fitxa horiek bildu eta liburuzka bat atera. Garai hartan izena izan zuen, etxe barrurako landareak. Karo, gaur liburu hau planteatu gendunean bizi baratzean barrun, landariak asko aldatu dira. Karo, aigia hitz egiten, orain dela 25 urteko liburu bat, ezta? Eta, bai teknikak, bai tratamentu naturalak, bai variedadiak, garai hartan erabiltzezian landare asko gaur egun galduta dazkau etxetan, beste batzuk berrik etorri dira, orduan hoi dana bilduz sortu da hau. Eta, oinarria da landaria ondo identifikatzea, orduan argazki handi batekin, sarreran, historia izenan handi datorren da deskribapena, varietateak, zetik bakoitzan varietate asko daude, gaitzak eta izurritiak, eta gero trikimailuak hau da garrantzitsua. Trikimailuak, nun gauza bitxik, landari honen bitxikerik ezagututa jakin esaten digun nola lana egin. Eta gero, hemen dago fitxa bat, nun esaltzen den, kanpokoa edo barrukoa edo biletarako balio duen, argila, temperatura, ureztaketa eta bar. Eta hau, beti ikusiko dugu atzeko faldoi honekin. Orduan, fitxa hau ulertzeko hemen daukagu esplikazio guztia.
Eta kontraportadan hemen, testotan esaten du, hau nola interpretatu. Eta hola dia fitxa guztik. Eta gero atzian, hiztegia, landarien bilabideak, eta liburu ateratzen lagundu diguten lagunak. Liburu honek daukan gehigarri bada hiztegia. Zatikan, landarien deskribapenakin hastegeanian gauza eguneroko hizkuntzatikan kanpo dauden hitzak erabili behar dira. Batez ere, guriak ez dian landare asko dialako, ez? Nola landare tropikalak dian gehienak etxe barrun dauzkagunak, gure giro tropikal horta emateko. Orduan, deskribapenetan, eta orduan nahi nun hiztegia, nik ja liburu guztitan hiztegia netzako da nahita eskua. Eta gero, liburu honek netzako daukan aportazio garrantzitsuena da izendegia. Dala, landariei di izena jartzia. Karo, gu normalian honek etortzen gea, eta hau da ziklamena. Baina, karo, ziklamena, euskeraz ere ziklamena izan behar du erderetan ere ziklamena dalako, ezin dugu beste izen bat euki, ez da? Orduan, batzutan izango da ziklamena, baina adibidez handago nua da urrelilia, ez da? Eta jende askok ez du ezautuko. Jende askok izango, hori da krisantemua, edo santo guztietan erabiltzean loria, edo, ez? Urrelilia bat du izena, ez da? Baina gehienak ez du izenik, euskeraz. Orduan, hor izugarrizko lana izan dut, erabaki joi hartzen, ez da? Eta askotan, jo naiz jatorria. Brasilen, nungua da landaria hau. Hango natiboek ze hizkuntza egiten dute, nola deitzen diote landare honi. Eta hitz horrek, ze esan nahi du. Orduan, landare bada katu belarria, jarri diot izena. Beste bada sagu izetza. Hau da agenda bada. Barruan ikuste bali madegu orokorrian agenda bada. Baina honek ezaugarri berezi batzu ditu. Bada, agenda bat nun astez aste erakusten digun ilargilaren bizikluak nola dauden, bai hilberri hilzarra, hau da txikitzen edo handitzen nahi danean, eta baita ere hilgora eta hilbera. Horren esplikazioa dator sarreran, eta orduan horrek laguntzen digu lanak egiten ditugunean, imaginatu, egun honetan ez dakiz ere indet edo landatu edo apuntatzezunean, ilargi kombinazio jakin bat azaltzen da, ezta? Orduan ikasteko, zetik azken beltzian baratza guztik desberdina dira, ez da batza bat beste baten berdina danik. Lurra, tokila, baratza zaina, orduan bakoitzak bere baratzetik ikasten jakin behar dugu. Eta orduan, adibidez, egun honetan egin deten lan hori, oso emaitza ona ekarri du lan horrek, ezta? Orduan, ikasi berdet, kombinazio hortan egin berdetela lana, ez egun honetan. Daukadan modua, hemen dantzatzea gutxi balitzere. Agenda beti inoiz ez dugu argazkilik sartu bertan, beti marrazkik izan dira oinarrian, ere ustez marrazkiak asko zerrexago laguntzen du gauzak ikusten eta ikasteko. Olariaga Usurbiltarra deu, eta, nik eske oso makia dut eta iruditzen zait oso pedagogikoa dela, eta, elkar errezu lertzen deu, oso denbora gutxin, badakigu zen nahi deun, zen nola egin behar deun lana, eta orduan nik uste dut uztarri hona osatze deula. Eta gero baitare badago netzako garbi dana da, lurrerako hurbiltasun hori gehiago landu nahi dunak, baratzea zuzenian jotzen du. Herri baratzak, gero eta gehiago dazkau, gero eta eske handigoa dago, eta hor ja ez da bakarrik ekoiztia baizik.
horrek ekartzen duen lana, denbora, dedikazioa, ikasi beharra, galdetu beharra. Orduan, hor nik uste horrek iraultza txiki bat ekartzen du. Eta egia da, ikuspegi iraultzailetik baita ere, soilik hortek behiratuta ere, garbi da ona gaur egun iraultzailea den gauza bakarra dela baratza. Zetik, oidanak ekartzen dizkigu, ez da? Ekartzen digu bizitza kalidadia, ekartzen digu pentsatzia ekoizliangan, lana, denbora, dedikazioa, beste bombardeo guzti hortatik kanpo egotia. Orduan, baratzak badu beste saltxa bat, eta hori da nik uste doain bizitzen ari geana. Baina ez gazteengandik bakarrik, baizik horrek ekarri du, leheno esan deuna, ez da? Gurasoei galdetu beharra, zetik, gure amona bazekan batza. Galdetu ingo jau, garai hortan zeitezen duen edo nola, edo azila nola jasotzen da, edo. Orduan hor, hasten da, askotan inkonstienteki gertatzen den gauza bat, eta da, zuk bakarri nahi dituzu letxuk jarri eta ekarri etxea, ez da? Baina azkenean mundu berri bat eraikitzen aizea, eta mundu hortan sartzezu familia, sartzezu ezagunak, edo dendan ezagutu dezun bat. Orduan, mundu hori da baratza, dana da baratza, ez da?